Argiaren podcastak. Gaur ona bidetan elkartu naiz pertsona batekin, beti elkartzen naiz pertsona horrekin batera etortzen garelako, eta iruditu zait pertsona bezala dordoka bat alderantziz bezala. Beranduegi. Oñatiko batzokiko taloak gustoko ditugu. Baina, tal cual, Bueno, Join. Vale, hoy ya, ¿así gara? Venga. ¡Oh! ¡Mama! ¡Hostia, saca la panza que llevas dentro! Que llevo fuera. Ah, hostia, vale. Aldeantziz, abiadura dagokionez ez? Zatik... Txoin, baina hasi gara? Ez dakit. Bi eta hiru. Vale. Aldeantziz nahi nuen eza, baina abiadura dagokionez ez. Abiadura dagokionez oso koherenteki dordoka baten pasibotasunarekin ikusi dut pertsona hori. Izar? A ber, baina dordoko ez dago oskola huts bat. Osko lutxa? Osa, oskola, ez? Bueno, berak betetzen du. Hori, berak betetzen du. Zure kasuan, ez duzu betetzen. Hori. Zure oskola. Bete erazten dute. Hori. Geroz eta gehiago, lekua hartzen ari zaizkit. Ja. Zaizkit? Zezate. Pluralean? Zait. Zait. Vale. Urduitu gara. Osa, zagotzu, barruan beste pertsona dagotzu? Hori ez dakit, ez? Jaiot... Hau zen genuen aurrekoan, jaio arte ez dela pertsona. Hala edo bai. Osa, zu erditik banatzen zaituenean, erdibitzen zaituenean, erditzen duzunean, orduan txegiten da persona, Ja, hori da momentua? Ez dakit, ez que kristautasunak gure leirek ez badiago zuzentzen, berriro... Hostia. Esaten dau... gizaki dala, pertsona garela, pertsona garela, fekundazioaren momentutik edo konzepzioaren momentutik, ernalketa dagoen momentutik. Osea, espermatozoideak talka egiten dunean ogari joakin. Bai, hori da. Hor egiten da magia, ez? Hor egiten dala pertsona, ez? Zaten dago kristautasunak uste dut. Vale. Ja. Baina, nire ustez ez. Meta zui ustez erditzean. Claro, es que hor batetik bestean undago muga, ez? Hombre, zu nahi juzun muga guztia jarri. 2 aste eta erdi, 5 asteko malau... Normalean orain ondago bataz besteko, pizkatora bihotzan tapadak azten direnean, burmuina garatu samar dagoenean, horti dabil, ez? Abortatu noiz arte aldain. Aldatzen da. Hori hor badago, ez? Herrialdetik herrialdera aldatzen da. Bai. Herrialdetik herrialdera pertsona izaten gara momentu ezberdinetan. Hori da. Bale. Orduan, pertsona izate ez da gauza izate natural soil bat, baizik eta soziala da bai, ez? Politikoa. Esan zuten, bai, haiek. Aspaldiak. Pertsonala politikoa da. Bai. Hain da pertsonala, ez gala ez da pertsonare depende zen momentutan, ez da? Ja, wow. Ez que, zenbatean, a ber? Ne ustez zugo barruan dara mazuna pertsona da. Bai, zeba. Ez dagoet argumenturik. Ja. Da, ne ustez. Ja. Ne sentitez. Hombre, bai. Nik uste, ja. Bueno, a ver. Zein da zuen lehenengo oroitzapena? Ne gurasoen logelako kolore okre, hola, xugabe, hola, euren oia, hola, pinu bat, hola. Baina horiek esatute gainera, esatute, jendeak esaten du. Bai, ezagutzen dut, jentia. Hori batzutan asmatutako diela. Eraikuntzak. Bai. Jode, hori be soziala da, orduan. Bai. Bueno, psikosoziala. Ja, ez dakit, ni lehenengo horitzapen ez dakit. Geniko goratzen dut, adibes, oso garbi, gero igual eraikuntza bada, nire buruan oso garbi dago, etorten zala urtzaindegira, postaria, karterua, zeramalarik, belarri gainean arkatz bat. Eta horrek atentzin inoa, deitzen nostala. Eta zuk zemat urte, bi? Bi baino gutxiago. Bai, Bi inguru, hola. Ostra, orduan zuen memoixea. Bi asko jota. Bai. Pero batzutan argazkikin hasten dugu, orduan horitzen dugu estena hori gurea balitz. Bai.
Bueno, claro, ni argazki gutxiko garaikoa naiz. Zuena ja, segurazki haurtzaro horrean ez dakit, baina horren ostean ja iaia egunerokoa egin ziteken argazkikin, ez? Ja. Gurean, claro, hendik... Zurean txuribeltzean ez, ja koloretan. Txuribeltza ez, da garai hartako kolore otxenteroak. Osea, ez direla biziak, direla hor beti apalak. Claro, hola dira horitzapenak. Apalak. Gazten zet mierda, zeus examinoen, bastante ona. Eta gogoratzen duzun bitiko... Zu boomerra zara ez hortarteko zerbait. Ez nahi zinoi ondo kokatu hor, beti nazten naiz. Boomer da gero, ez? Bai, ez zure aurrekoak, ez? Aurrekoa da? Uztot, bai, ez. Hauek izan zianak, etxe bizitzan nahi komer, keukizutena, guen matxillatera joan zian lehenengoak, eta oker espanau, Ja. Eta bat egiten duzuren diskurtsua egin, en plan, eske gumetan askea ginen, eske eskanpauetan ibiltzen ginen hor, eta etxera iritsi afaltzeko, eta ama lehiotik, etorri asierra afaltzera, eta no seka. Bai, bat egiten duzu. Ez. Ez. Baina, bueno, hori... bizitzan egoteko jarrera bada, ez? Porque hori ez da bakarri mugatzen txikitako gauzetara, eta hola. Osea, aurrekoa beti hobea dala. Ja. Norberak bizi izan duena nolabait hobea dala, nik aitarengan ikusi izan dut. Bai? Eta orain nik gauza batzutan ala pentsatzen dut. Eta beste batzutan ere ikusi izan diot, baina da erresa bada, ez? Zurea dena, lehengo musika. Zuk zurea sentitzen duzuna, eta lehengo reggaetoi mierda dago, ez? Pues, entzuten da, eta hori bezala politikoki zezenik ez. Ja. Zenbatek ez? Zenbat aldiz entzun du roi hori. Bai. Gure garaian, hor... Beti aurreko garaiak irautza jago ziren. Bai, beti, hori da. Bueno, baina, egia bai, eski 70 hamarkada eta 80, hor gau... Claro, kaso hontan, ja. Eski hori be, hor badau zehose... Eski badago, baina ere guztien duzu, bagoitzaren bizitza pertsonala, eta egin dute, sortu dituzte familia nuklearrak, eskondu indira, umeak euki dituzte, eta puntx. Eta hipotekan sartu, eta ez? Eta zu, jo, Zatezu egin dut nik, ez? Ez, eta zu, hain iraultzaia izan bazina, gertatu zen hortartean, ez? Gero... Eta gero dakazu birraitona hor intxortako lubakietan egon zela, ez? Naziak akatzen. Ja. Eta esango hori izu. Eta haren alaba edo semea, pues gozea pasazula gerran, ez? Gerraztean. Ja. Eta zaude hor zure bollikaua jaten, ez? Bitartean. Bueno, nik horren aurrean esateko dakatena da, nire teoria denez iragarpena. Nik ez duala gerra, egiazko gerra, Ez duala gerrarik ezagutuko, ez banoa ni gerrara, baina ez dela gerra nire gana etorriko. Baina nire semeek bai. Bai? Orduan, haiek esan izango diete, haien seme alabi baldin badakate, preingauak. Nik gerran egon nintzen. Eta ez aldrebez. Bueno, justo ni azkenengo gaztetan bastante konektauta agoniz gerriekin. Dako dutzune existentziala oso onduxa. Ni horrekin daka esazai komentateko bai. Bale. Eta... Sirieraino, jongo zara? Bai, eta orduan... Bada erreben, ni hor ne utzune existentziala egin, eta kriston gogua, gerra fateko, gogua, ez? Eta, baina aldi berian, ez dura hil, ez? Eta ez bildura hiltzeko, eta horrek galara ziten dit gerra fatia, kriston penia da. Eta orduan, pentsatzotena, nik edo gerria, edo nobixat. Bat ala beste? Bat ala beste. Tarteko esan daiteke gerratik gertu. Gerratik gertu, eta lige bat. Edo gerran daudenentatik gertu. Edo lige bat. Gerra tipazeuta. Horrekin lotzen dut, lankidea, Lander, atzo heldu zen roia bara. Beste eskoletiko kide batzukin, ara bidali dugu. Beste batzuk pizka laguntzera eta kontatzera. Eta oinan masakera baldin badauz, hilingo dauz? Horregatik esaten nuen gauza da gerra jotea. Bai. Eta beste oso da, gerretik gertu jutea. Zer, roia da zabala. Zabala da? Bai. Frontea beste non baiten dago. Bale. Baina... Baina oin de repente... Baina movida badago. Eta baina imagino oin Siriakoak atope doia zela Israelen laguntziakin eta Turkien laguntziakin eta dana bombardeo egiten dagoia. Pues horregatik jangoikoak. Eskiniz izkizun biluzapen
luze, zure gorputzatalaren azpian. Buah. Da esaten, korri. Buah. Kausatik, adibidez, oinala 10 urte bilizianean ISISen kontra, jente hori, ISISek ezekoan dronak eta danazan lurreko kontua muan zan. Orduan, beste metodologia bada, baina gaur egun gila, gaur egun ose momentutan pepinatu, jauzten zatu. Hori da gerraren alde ez epikoa. Ja. Ez, zikera. Frankapa bat egiten zu hor, argazki horiek mitiko hor, 56ko gerran hor, Babin hor, Lubakiak eta... Baina hor zaudezu kakainan gurutze grama bat egiten, eta lortzen zaizu predator bat, eta agur. Jende asko akabatu dute kakainan zegoela, Momentu... Oso salgarria dalako momentu hori. Eta zara mugitzen. Ez, objetibo errezagoa zela. Horregatik lasaitasun bat behar duzu bai kakaitzeko. Osa, ezin duzu egin edo zein momentutan, edo ez. Osa, hor oianean hartzen zara zein tokitan kakainean, igual tortzen zaizu geopardo bat, o... Geopardo bat. Egia da, kakaina eta ziurta gabetasun... Leopardo. Ziur gabetasuna, momentu... Moturra eran gabe, bain Senegalen ongarenean, karo. Zenbait lekutan, kaka egitea, adibidez, armaz ingurututa zaudenean, edo guztu duzunean, hor, ez da iguala. Zaude... Tensinuan. Zaude, nada, laku txikian edaten nahi den oreina edo bezala. Ez dakila, ia eraso atorriko zaion uretatik ala lehorretik, pizkat horrela. Nire izpak eukitzen zuen dilema hori, dutxan. Dutxan? Bai, zentsura denez... Nongo dutxatan? Nire izpia da oso animalistia, antiespezistia Zautzen dut, sarita... Nire izpan kamiseta guztokoena, beranoski eta gero, jartzen duena beranoski neroski. Da, euskera esago, gaztelera da, tankeak bai, baina garagarduenak. Hori. Ostia, oso homer da hori, Bai, total. Oso, uste kamiseta antimilitar badala, tankeak bai, baina garagarduenak. Txurak, bai. Eta, karo, bere etxean sartu zen armiarma handi bat dutxara, hor dutxako tetxora, eta nire ezpa antiespezista ongisa, eta saiatu berak abotzen. Orduan, gertatzen zena dutxa pizten zuen bakoitzean, baporeen gatik edo armiarma agobiatu itezala, eta azten zela geisten. Orduan, dutxatzen zen bakoitzean, gerturatu iten zitzaion, orduan tentsio handitu ikesan, eta beti egon behar zan hor, tentsio hori zegoen beti. Eta hoiz ez eguzego kakarekin? Ez tentsio iguala, baina dutxarekin gertatu zitzaion. Dana dela evolutiboki, berez, zu tensioen zauzenean gaude diseinatuta kaka egiteko. Zue fijau, animalidanak fijau. Igezin aurretik, arrizko dagoenean lehenko kaka egiten dugu, eta gero igez. Kaka egin dago. Eta hori kaka egin dagotia, ez? Da, beldurtuta gaudenean, gorputzen reakzioa botatzen. Egia. Gero, azkarrau igez iteko. Egia. Untxio bat eta arte bat ez izan nun etxeak gatibu, eta beldurtzen zenean, bere zera... Bai, bere lehendaziko erantzuna hori izan. Perdigoiak barriatzea. Orduan, gerran, holako gertatuko dira igual. Pepinazua eta itxosu kaka eta, gero garbitu enbiozu. Kaka gainean. Ni bilez bideo batzuk ikusten, dia kurduen bideoak. Kurduak zela akabotzen dituzten Siriako, estatuko militarrak. Baita hor, zuri beltzean, bezala ikusita, ez da gaua den oesten, baina guztia zuri beltzean ikusten da, eta orduak, zuere dutik, oso urruneti bezala. Dronea? Bai, drona, bai. 5 tipo daude, eta jausten da hor, gauza bat, proiektibla, baina goiti berez jauziola misila ez baizik eta askatu. Hori da dron... Egiten du, pum, eta ikusten dira 5 pertsona hor zuri beltzean, lurra jauzi, eta hor zimazola gehatzen direla, eta hor zeuden, lasai zeuden, eta momentu du beste hilda. Bai, gerra ikusteko bestera bat, dronek aldatu dute hori. Ja, bai, ez? Orain ja sartzen zara, lubakitan aino. Batzutan, testualki, badaude dronak, lubakitan Ukrainakoak eta olak, ez dakit ikusitu zuen. Esan inozte, ez dut ikusi baina? Sartzen dira lubaki barruan, horren ikustu zuen nola sartzen den lubakitan, eta handago tipua, agian, kakaina, bere zigarratxoa botatzen, o aldizkari pornoa, imizia eteten den arte. Buah. Es que ya está gracias, o sea, se ya está gracias. Es que ya da, es que ese momentutan lehen bai, lehengo gerra bai guapoa, lehengo oso guapoa zian, joder. Nire txetxea jantzan gerrara, Karlista? Ez gerra zibila, vale, lasai, baina bai karlistekin.
Zure? Frankoren alde, aitzaitza. Bai? Aitzaitza, bai. Joder, baina, zenbat urte... Amaseikin, que pobre, amaseikin. Adolescente fastistia zan, zu aitzaitza? Ez da, tokau isakon edo voluntario Ja, hori izaten da, bai. Tokau isakon fastistia izatea. Tokau isakon garra batia. Vale. Bai. Seiko dado abotazun, eta batea zitzaion impar, fascista. Eta orduan... Bai, 3 urte gerran da, 3 urte gerra ostean, no, zan. Da, bizirik iritsi zan da, ondo. Vale. Eta gero... 3 urte gerra ostean, aguantatuzun. Bai. Osea, gerrak urte guztiak aguanta, irabazi... Bai, eta ez zioten utzi itxura danez, bultatzen etxera, eta... Nola baina? Jo, ez da, beste lan batzuk esarriko zizki. Bai, joduak erretzea eta... Bai. Oie, bale. Eta gero ze izan zitu? Nik aldetu nion, behin, noizbait akabatu duzu norbait, eta esan zidan, nik dakidala ez. Osa, frontean tiro asko botatakoa izan zen, baina berak dakiela ez zuen inorra akabatu edo inoiz ez zuen ikusi berak tiro egin norbait erortzea edo lako ezer. Orduan zuk ezautu zu? Bai, Josemari, bai. Eta Josemari itzuli zenei ja biloak izan zituen? Esan soltero, kuadriako solterua zan. Bai, izan zan aita nahiko berando, eta asko kirin. Osa, lehenengo aita? Ez, lehenengo gerra, 16 urtekin. Vale, lehenengo gerra, gero aita? Gero soltero, txikitero. Hil gero ostean, hori lertu dizut. Eta ni hemen nago. Antauta. Ja, baina ez dakitzu aurretik igual potetxo baten. 16 urtekin fanzan, gerrara. 16 urtekin pote bat alde guki, Joan, babetzan. Pote bat zer, baina gerrak 3 urte iraun zituen. Gerratik bueltan ja gizona zan. Ba, 25ekin itzuliko zan, 25ekin ez, 22ekin. 3 urte. Baina gehiago. 3 gerra oste ere bai. Nola gerra oste. Bai, a ver, 3 urte gerran eta 3 gerra ostean. Hori zer da gerra ostean, antxegon. Bai, igual gente enterra hien o fusilamentuak egin. A egin. ver, frankismoaren gehiengoa gerra ostea izan zen. Bai, batez be. Gerra... Bai. Berroi urte, gerra oste. Berak izatezun, 6 urte honitzen gerran, hori izatezuen. Bai. Vale. Gero igual makixen kontra. Hoize, Zakit. Edo garbi, bueno... Gero oinatira, gero baserria, txikiteo, aurrezkoak dantza egin, eta hola, eta gero ja... Ze gauza, Osa, zu izan zatezke nazia hor, pim-pam-pum, barkatu, aita nazian kontuak. Eta nazia. Bueno, vale, karlista. Igual lapur bat, ez dakit. Pizkan nazia. Eta gero txikiteora. Ja. Hori da, Euskal Herriko historia. Eta Espainiakoa, bueno, hori bider sortzi. Bektima gisa ikusten dute, 16 urtekin haber zer hostixa. Bai, a ber, bai. Osa, zan zapaltzaia, baina aldi berien biktima, ez? Bai, 16 urtekin. Pertsonaia ambigu bat, ez? Bai. Beti aukera, Beti zerrendako. Pues albokoari tiro egitea, aurrean dagoenari baino. Txon, orain etorri zait burura, oso ambigua esan ere aitxatxa, oso... Zepein lagundu zionetako bati eskapatzen. Hastia... Bai, nora eskapatzen? A ver, konta hori mamitu. Hau dana ezek jaldote konta. Hostia, mendako titularra, Bai, hemen titularra. Ez dakit zehazki zein da, baina bai, hemen. Hombre, nazismo eta bat badugu. Bai. Bandera txitxea zan, gero ja, hori, gerra oste, txikiteo, aurrezku, eta bar, izan eskondu. Kronologia. Izan eskondu, eta unbiak eta egin zuen lan, bedel gisa Ulmako baten. Ulmako fabrika baten bedel gisa. Bedel? Bedela, hau... Zeindari... Atezain. Atezain gisa. Kau, ja, kurrikulum handu xeukan ja gentiare premiten, claro. Bueno, a ber, entzun esan betena. Eta atezain, lorezain, hor Ulmako atean, ez? Eta etako bat... Han pasazuen etako bat. Gordesan... Espainol bat, frantses bat. Gordesan, beraien fabrikan. Bai. Zerrin eta gero. Zerrin eta gero? Bai. Ezakit. Ez dakit zerrin zumen etakoa zan. Hau, ja, transkribituta dago, eta transkribituta esaten da, artxibatuta, no ez da hori? Bai, proskribauta? Proskribauta. Bueno, ez dakit, nire aita kontodoz beti da nik eta... preskribituta dagoen. Hori, proskribo... Ez dakit, baina txatxa hilda dago, así que igual dago. Beste etakoa biziri dago igual, baina berdin da, zu konta. Ba, igual dago. Tentzuten bagaitu orain, zango, hostia, nina. Joder, deitu, bidali faxa, mesedez.
Eta, total, itako bat gordezala fabrika hortan, aieta bedel gisa zegoen fabrikan. Eta torri zian guardia zibilak etakoaren atzetik. Eta ni aitetak etzien utzi pasatzen, ez dukatelako baimenik pasatzeko. Eta bitartean bestia eskapatu zen beste nonbaitetik. Eta bestia baimen bari sartu zen? Ez dakit. Igual langile izango zen, bertakoa. Orduan... Baina, etako jantzita, joan zen egun hortan. Bueno, total, etziela utzi sartzen. Eta eskapatu zen, denbora eman zion eskapatzeko. Hor dago. Eta horrekin 6 urte fastismoan alde burruka ikia, kontzientzia garbiluta, ez? Ya está, nia bakien hau izitziak egin. Zure atxatxan batzen dira bi Euskal Herriak. Bai, ez? Bai. Bueno, gora fasismo honekoa. Bai, urrengo baten Oskarrek hartzen badugu, Oskarrek asko dauka gai hauen inguruan hitz egiteko, zatik bere familian alderdi bat fascista, oraindik gaur egun bizi dagoen jentea, gaur egun fascista dira oraindik. Bai. Bueno, hori... Nire birraitona hon zen, zugaitz baten gainean sartuta hor 3 egun edo la mendian. Gordeta? Gordeta. Zer zen? Zeran tren, nola da? Gari batean trenez geltokitan zauden pikak ez, hola gelditu eta atera. Bale. Treneko... Bai, hori. Bueno, horiek. Eta gara hartan, pues, imaginatzen dute sindikalismoa sexi horretan fuerte egongo zela. Eta pare, inguruan zamatuko zuen zerbait, eta martxan izun, ez errapatzeko. Gerra piztu takoan. Baina zure birrait, ze gerrari buruz ari gara itzen? Jo, baina nola posible nire itaita eta zure birraitona? Hori agate galdetu duzun dilen. Digo, hostia, gizon zure etako nazia... Oie! Zure familian azkarrek goiz euki dituzte umeak, ez? Bai. Gazte. Ni birraitona eta bera mama guztiak ezagut ditut. Bai. Eta ekin ibili eta etxekin eta gauzaiek ezagutu argazki baten. Mira, zatik egizuen igez? Ez dut ulertu. Baina, fascista deteat... Andaluzia gehienean ies egin zuten, asko. Ez bazien fascista, klaro. Vale. Eta hau, pues, ikusiko zuen boleto batzuz eskala, eta martxan izun, baina gero, uste dute, alperri joan zela, eta gero jeitsi izan, eta berriro antxakeatu zen etxean lasai. Ja. Ez da honez agertatu. Hostia, nik hori pentsatzen dut gaur egun, imagino, hemen estatu kolpe bat egonez, keo fascista, zuzu interneten, Aimar Uribe zelai. Eta hor hartzen den emobideak. Eta horren, zuk aldozu jakin, pertsona hori nundin horakoa den. Gaur egun, arratziak egiteko garbiketak... Oso errexo. Bai. Era lortze dituzu elbideak zuzenean, Facebooketik edo ez dakin nondik, eta droneak etxetik bialtzen dizkiozu buru gainera. Ez duzu, ez da etxe egun ber. Ez que ya, hemen estatu golpeatu enbia da, ez que, ies. Entzun dut ere bai, aldu dutela eginen iguala, baina estilo pizzak etxera eramateko. Dari dira. Bai? Igual, de repente lehioan entzuten duzu konk, ireki eta drone bat zure pizzarekin. Momentuz lurrez, baina lurrentzan. Baina urte batzuk, Bai. Tipo Amazon edo alako mobidak eramateko, baina lurrez robotak. Bai. Hori, iztitzen da gaur egun? Bai. Bueno. Imagínate dut, pues flipauen auzoetan eta alako roiak ez dakin non zan. Estatu batutan esan. Japon izango da, alako mobidan bat. Eta gero urrengo saltu dango da, ja badaudela dron batzuk, egin ditu justela igual eulien tamainoak eta hola, ez? Horren, klaro, ez que hori ja erosin lekutan sartzen za, eta zuzoiaz erosin lekutako, igual erosin presidentena, imagino, Venezuelako presidentea, taldo zu momentu bat ibestera, igual begian sartu hori, eta pum, eta hil. Bai. Ez que, ja horrez da mugarik, horrez da, babes, oza, horrez badauza horlako kristal... lako pompa... Zu gertatzea horiek oso urrunetik ezingo dira jun. Ez? Segureski. Ez? Momentuz ez. Ero. Vale. Zen erote Maduro, ez dakit nondi bota beharko zioten euli drona. Eta hori ezin ja teknikoki, oza... Ez dakit, hain txikia baldin badira... Baina ja sartzen ari gara, ja... Ez da bida armamentistikoan. Baina, bai. Vale. Orain, espia... Gaurko gerra mierda bada. Ja, ez dago epikotasunik. Ez. Hori entzunien behin podcast baten. Bai? Bai, asiri. Zer? Ez dagoela epikotasunik. Gerrak? Bai. Ja.
Bueno, podcast hontan, lehen esan du. Igual garaiak, gaur egun osa gutxi geratzen dira epikoa direnak, ez? Eroi? Zein ja eroi? Etxarte. Bale. Gaizki izan dut. Zer? Zein da, eta ja, osea, evidentzian jarri naiz. Epikoa izan da Bad Bunny, no? Ja, bai. Ni gazi gozo geratu naiz. Azken no izan da? Este buruan? Bueno, handela gutxi, ez? Bai. Jende guztiak edo, jende asko keipatu du. Ja. Bai, nik ez dut ikusi, zati batzu moan ikusi du, baina hor polemikua entzutetxua ze izan da, zoze izan da, zoze pasatu da, ez? Bueno, egin du hor bere kontzertutxoa, 13 minutu, Super Bowl, hori bai, ez? Bai. Eta gero, pues, polemika izan da, azteko erdera sabestu dulako bakarrik, osea, gaztelaniaz. Vale. Azten eutxian. Estatu batutan, pues, bueno, ez da osoikoa. Eta gero, geografia klase bat eman duelako, kanta batean. Vale. Amerika... Ez da bakarrik Amerikako estatu batuak. Puerto Rico. Aixi, azentuak ezin, Hori... Ezin da? Ezin da. Kabenaritxe. Jode, Hontan, zalantzak izan ditut, mozorrotu naiz, este buru hontan inauteriak izan dira, bakizu naiz. Turista ingeles futbol salea. Bueno. Osea, ona etortzen diena futbol partidoak ikustera, bere taldea etortzen bada, nolako cervecero estilo hortakoak, eta, karo, nik torba tripotxa polita jarri dut espitik, eta digo, hostia, beri orain ludifobia eraso bat etorri gaztean horrengatik. Kontuz. Baina, tripa cerveceroa. Ez que, ja. Zer dutxarrik. Bada, igual. Bada, ni mozorrotuko naiz, lodiz. Hori bai. Baina, ja, kojin bat sartzea zabelean bada lodiz. Baina, eske bestean hona egiten duzu. Eta jartzea untxi baten buruan. Untxi baten buruan. Zene dut beti da elementuren bat gehitzen diozuna zurea ez dena, ez? Baina tripa cerveceroa. Untxiak ez dute sufritzen... Bai, gurea... Hombre, behitu, behan untxiak zela llenoen kaka, igezin horretik. Nire ikusita. Bueno, kendu animaliak, beste zerbait. Baina bai ikuste dute hor lodifobia puntu bat. Baina nun, behan tripan... Kojin bat sartzen kamiseta azpian. Oso, zu kojina sartzea da zu nolabait sustatzea lodifobia. Zentzu hortan, nahi duzu zen. Disfrazatzea ez, hori, tripadun bategaz, Baina tripa baldin baka? Zeinek. Zuk irudikatu nahi desuna? Ja, baina, pixua ez da, pixua, lodifobia sufritzen daunak ezin dauk pixua jarritak kendu olako egin bat jarritak kendu. Baina horiek ez dira lodiak, dira tripotxa dutenak. Ja. Tripotxa cerveceroa, horiek gero azkatean kakola, Zuga ipatu badozu bai hemen zerbaitegatik. Claro, noski, nire defenditzen nire buruan, ez da ulertzen duan nondi doan. Ego, ez dakit, perfil oso diferentea da, igual perfil hori, ez disfrazatu zinena, o ez dakit... Afrikarrez, mozorrotzea. Ez, nahi dut esan beste loditasun bat. Igual gorputz guztikoa, ez dakit, hauek ikusten ditut oso boteretsu, ez? Da, igual sujetu boteretsu bat, ez? Gizon, zuri, triposdunak, baina gero badude... Ingeles, bai. Bai, ez dakit, baina gero... Imaginatu hor, zure herriko batek, zeinek tripotxa duen, ikusten duela hasi, kojin bat hartuta bere zabelean. Bale. Zaten da, joder, hau disfrazatu da de gordo, eta ni nau gordo, eta jiji jojo. Bueno, azteko, ja. Horti doa, ez da beda. Karo, inauterien testu inguruan. Karo, hori ere jarri gara. Eta hain markatutako paper batean zeinak hori dan. Naiz da behitu besta dibida jarriko du. Ingelesena, naiz da daiteke. Oin dela urte batzuk, Ustut, mazorrotu nintzela, eske ni tripotxa enroia gustatzen. Etorko izinen ikustu, seguramente. Benetakoa. Superheroi komunista, baina venida menos. Osea, tipo, indartxoa baldezala, baina kiston tripotxa eta gaizki zanduta, bezala. Hori? Bai, eske hor dago, da muga... Hori jota gordofoboa da. Por venido a menos, ya elotzen duzu potolo egotearekin. Baina ez da potolo, Ez da potolo, da tripotxa. Gizon potolo asko tripotxa dute.
ez? Ja, baina oie gustatzen zaizki, oie dira graziosak. ¿Ves? Es que ya... Así, favores. Bai. Ulertzen dute nondi duan kritika, Ez que nik ez dakit nun dagoen muga, zatik, adibidez, loditasunen inguruan enoa sartzea, zatik hori ez dut kontrolatzen, eta gainean ez lodia eta hola, baina, imaginatu, jo ez, ez que da bai, segun zeineri egiten diozun, ez, eta nondik egiten diozun. Claro. Ez que hor dago movida. Ez que muga nun dagoen nahi dut esan, zu adibidez, imagina, nik ezaguarri jarri dut zurea, eta orduan zuk ezaizu gustatu, ez? Ez. Eta zuri, zenbateraino zuri ez gustatzeak zilegiztatzen du nik hori eginez izatea. Imaginatu, zuza GKS-koa. Eta nik egiten dut, nik disfratzen dut GKS-ko bezala, baina pizka parodiati bezala, ez? Eta hoize. GKS-etik alzara irten edo sartu. Zuk igual ezin duzu kendu zure tripotxa, edo ezin duzu kendu zure sudurra... Bai. Dan bezalakoa, ez? Bale, orduan nunbaitetik alda zara irten, hori alda, posible da, hori izartzea. Bai ez, egualdia gorputzeko ezaugarriak, ez ezin dira izan disfrazak. Eta kakotxartean arrasak existitzen badira, ez direla existitzen, ez da? Hori esaten du miren iraetak. Iraetak? Iraeta. Ni hor zalantza handia askatori. Zer, arrazana, o beak esan duena? Zuk esan duzun hortaz, hor dago, non da politikoki zuzenaren mugak, eta transgresioa, eta gorputzaren, zekaro da, nondik egiten duzun humorea. Oiz, humorea da. Zer jasin da, zer egin, hasi. Claro, porque hortik sartzen garenean, bukatzen dugu esaldi progrefatxa hortan, ez? Eta, claro, kokatzen zara oso posizio zarretik, zaiatik. Defenditzen, ez? Porque, claro, ez nola jogo dunik politiko gizuzena, eta maten du ja ezin dugula zer egin, eta ezin dugula zer esan, eta mierda hori guztia. Baina... Zein da zuen disfraza rasistena? Danok disfrazatu gara, plan Mexiko, mexicano, masai, chino, japonés... Osea, zein da hola ez dut zuen, ostras. Ja. Hau egin genuen. Ni gastolan kalderero. Kalderero ze da, hijitua dia, ez? Ose dia, kalderero. Claro, hor dago movida. Ikastolan guztiok hijitu, disfrazau ginen. Ja. Donostin ari dira hor, hijituen elkartea neko potente eta kalderero, baitu Donosti eta kaldereroa da instituzio eta festa handi bat. Bai. Pues kritikatu nahian, etxetik hasita, hijito batzuek ez dutera, bueno, nik dakit, berarekin itzin nolako horrekoen. Zer, hijito batekin? Horko presidentea edo horko elkarteko zakizin den bere kargua. Baina hijito elkartea? Bai. Bale. Gipuzkako, ez daki zer. Eta justu hitz egin zenuen, behakin? Bai, eta honetaz. Bai, eta zesan zuen? Pues hori dira lan zen, eta hori, eta da, pues nola hijituak, azteko hijituen nola aztuten nahien historia. Hori da, autokritika egiten zutena, pues ez dutelako bere burua hori ikusten islatuta. Ez duten ikusten islatuta. Bueno, pues ez, zuk ez duzen ezagutzen agien, pues ez duzio lotzen agien zure herriaren parte batekin. Eta bestea da, pues oize, bueno, horateatzen dien gehiengoan, orain zumaian hasi dira egiten, oin dela 4 urte, kaldereroak. Gehienak, seguro ez dakila, ez da egitoekin inongo loturek duenik. Naiz da, hortaz, mozorretzen dien. Ez que gira da igual, hijitua pertsona batek, 2 urtetatik, 18 urtetara, eskolan edo ikastolan, ez duela ikusten erreferente bat ere ez hijitua, bakarra ere ez, en plan, 16 urtetan, ez? Erreferente esan, zientzialari bat, o historiako pertsona bat, edo de repente eskola guztia disfrazatzen da hijitoz. Ez? Osa hor badago, joder. Autokritika egin beharra edo aldaketa bat edo, ez? Egin beharra. Ez dakit hor galdu iniz. Referentzialtasunan asuntua ez dut ondo... Bakarrik igual pertsona egitu batek hemengo eskola batera joan da, jaso aldauela referentzia gisa bere kulturako referentzia gisa disfraz bat. Eta inoiz ez, historialari bat edo... Ez dakit. Ez que nik ulertze hijituak baldin badako ikapazitatea hainbeste integratuak ez izateko, adibidez euskaldunak totalmente integratu gauzen bezala ez, movida gaurrengo soziedian. Hijituak badaukate nola baiteko hor badu transmisio bat, zeinetan resistentzia asko handiago da, ez? Edo igual gure esklusioa da handia. Bueno, bai, supongo izango dela, baina nola izateko hor ikusten dut, adibidez, eskolaratu ez dan, ez, azpi kultura batek. Azpi kultura. Zer? Azpi kultura. Ez, hijituena. Ez que ya lotzen duzu esaldi berean, hijituak
ez eskolarizatuak eta azpikultura. Osea, eskolarizatuak egongo dira eta igual geixenak izango dira inkluso, baina hor badau zehose... Inkluso? Hor badau zehose, ni konparatzen du Euskaldunekin, eta Euskaldunak, osea, danari, Euskaldunak eta espainolak, kulturalki, osea, sisteman zela gauzen integratuta, nola izateko, hor pareko gauz. Baina egituak, badako nola baiteko, ez dakit nik diferenti guztu ditut. Hor badau zehose, bai, ez dakit zer dan, baina, bai, ez tozu hori... Bai, talka... Bai, horrenako eta txarrerako. Ez? Gauza batzuk aldatu nahi izatea eta eustea tradizioaren izenean, ze tradizioaren mierda guztia gu jaten duguna, tradizioaren izenean justifikatzen den gauza asko, haiek ere egite dute. Baina beste batzuk, beste era batera ere eusten diote, haien kulturare, hizkuntzari batzuk eta guzti, neste gutxiengo izan, eta alako roiak, ez bueno, deno bezala. Bai, nien abil baloreien, ona txarra, nien abil ez den hor baduela fenomeno bat oso berezia eta oso ez dela normala beste etnia batzuk inadiez. Eusteko, egia da, horiek agian direla, ben inguruan, urte gehien dana ematen, kolektibo bezala, urte gehien dana ematenak, ez esaten duna migrazioaz eta integrazioaz, eta hori metedu gauza berria dela, edo azken mende honetakoa. Baina Egito keria, Egitoen aurkako erra, hemen haien 500 urte dazka, gehiago, ez dakit nonda zen majunatzera, ez? Bai, netako badau zehose, nik admireu itoten zehose nola izateko. Da, judiu amon. Osea, judiuak, historikoki, ez, zela izan dien, beti zapaldu amon izan dira, eta baina lata beukido, kapazitate bat, igual horretibe bai, zapalduak izan dielako, mekanismo batzuk, euran barruan, kulturalak eta instituzionalak, zeinetan, euran jarraitu injauen nola baita, euran zer... Ez dakit traizioa, no? Ba, egin abendik eta gogorra bada, zei erlegio baten bueltan da. Naizta gero erlegioaren aldagaia desagertzen dela iruditu, ez? Porque judutarra izatea, ez bada. Sinismen kontua. Zer gero, nongoa diren. Ekarri barko genuke egitu bat, honi buruz hitz egiteko. Claro, eske ni naiz egitu. Neto eze politeko bizuzena. Egisa da. Eske ni... Neri begira, gitana batek esan zidan, eta oso adibide zehatza eta garbia, Renfen, ez? Nola zerkaniaz Renfe, ez? Irudikatzen dugu bagoi bat, ez? Renfekoa. Nola jende asko jartzen dituen hankak aurrekoaren aurkian? Nahiz eta zeo zezikina izan da debekatuta egon? Ba, bezaten dago. Osea, guk hijitok, normalean ez ditugu jarten hankak, edo, ez da, generalizatzen ari izan, baina aurrekoaren zilan, zeia badakigu, begirada txarrak jasoko ditugula. Eta, esaku berean sartuko dituzu, eta estos gitanos, no sé qué, eskemale dukauz, zezikinak, eta bar. Baina, ez hijito batek, egiten dagoenian hori, paio batek edo, ez dugu zaten, eske paio hauek, zezikinak diren, ez dakizu, oza... Nik adigen ez dut tenean egituan kontrako mobidak, ez? En plan, eske egituak dana dalako, ez? Edukia, baina nolabait kontra bezala, nik ez dut, baina hemen, paioa gara, ez dakit, hemen burgesak paioak dira. Plusbalia eurak entzen doa. Agindu guk iten du, boteria gure gain dau, eta zuzabitz fijaiken egituak, ez dakit, detaietan. Tipo Pablo Motosek Espainian gehien ikusitako saioan esaten duen hemen ezin dela zer esan. Estilo hortan, ez? Kalo, biktimaren paperatik hitz egitea beti horrezago da. Orduan, hobe da, ez? Ez zeure ganatzea, ez? Alde hori. Bueno, ez dakit nola bukatu ni egito kontuetan. Mozorroa. Horren ari ere zelako erresistentza, entzunda dako artikulo baten erakurrita, lo que sea, erresistentzia antikapitalista potentea izan dela izan direla egito komunitateak. Hortin nola Hori. Orduan nik lehen hori zauten esate begiratu ez da zurraro. Ez que ez dut ulertu igual, ez da egit. Ez que raro egite zait gururok egotea gai honen inguran, berbetan da. Zer da, kasartze bat, oza... Sartu kakafo kordo baten da beste baten sartu dela. Baina zentzurarena hori bai dela politikoki zuzena da kanalderik txarrena. Zer bazpare, claro, hombre, erosoa da gai hauetaz izite egitea, ez? Gu gatoz lokatzeta edo bentsat ez mikrofona piztuta. Zer hemen aldea da mikrofona piztuta. Ez dela, bueno... obviamente partziala da gure. Baina mozorro nahi interesgarria da. Zer mozorrok ezin da izan... Mozorro guztiek sortu dezaketen mina.
ne ustez kultur kolonialistatik atozenok, edo garenok, ezin dugu zapaldu ditugun kulturak. Ja, baina hori da, agian oso nabarmena izan daiteken helburu bat, ez? Ja. Baina ni medikuz jazten banaiz, ni iraingarri egin dezaket. Bai, Depende mediku batentzat? Bai. Adibidez, enfermera sexy itxura, Bueno, horrek min handia egin du, bai. Zer etortze zaizu horre txikitero irakasle, hemen daukagula bat. Paziente gisa eta ipurdi ikutzen duzu. Depende nola jartzen duen, ni jarri naiteke irakasle bizi sales. Ja. Eta hori indartu, eta estereotipo hori indartu, ez? Ja. Bueno, depende nondik egiten duzun, eta zertako, baina guztia gozaba da. Ja, horren arira, Tolosan, atzo ikusi nuen gizon talde bat, Maspalomas ikusi zen duten teleberrin. Ez. Gizon talde bat mozorratu zen, emakumeak ere igual, bai, baina gizonak ikusi nituenik telebizinoen. Mozorratu zirela Maspalomas zez, edo, bai, hiri hau zela da, Jose Ramonen papelaz, ez? Orduan, arbusto batzun atzean eta hola, traje bainoaz, eta hola. Eta joan zitzaion kasetaria bat, eta bai, eske oso pelikula ona, eta pelikula horri gorazarre egiteko, entonces disfrazatu gara, no sé, como vuelta ematen. Yeah. Baina, claro, segun zeinek, esaten da, ostras, hetero kuadria bat, zazartean hor traje bainoaz gehiarena egiten, ez da egit. Ja. Ulertzen dut, baina hor dago, eske hor dago rolloa, ez? Mu horretan ibiltzen zainean, hor da txak. Adiz nik grazia egin dit, hori onartzen dut. Bueno, eta jaso izan dut. Zumarrako beste kuadri hau, hasier arteagaz mozorrotu dena. Katxon dauek. Zein da hori? Hemen zein genuen bere coach progrefatxa. Vale. Horrenaz. Hori baina zuzena horik ez do? Baina, karo, politikoki ze aldetan kokatzen zaren, pues grazia egingo dizuela, ez? Ja. Baina beste batzu di graziarik egingo. Azteko, behari. progrefatxa coach horri, ez? Ja, gero, dauden beste disfraz, azaltzara mozorrotu mukizapi batez. Hori bai. Edo mikrofono bat, edo ez? Baseritar? Baseritar ze. Gauza oso normala da, baseritar jastea, baina aldi berian, baseritarrak kalean beti izan dira... Euskal Jaiak. Desprezioak, bai, herri danetan dago egun bat, baseritarez jasten zaila, oinatin beba dago, ez? Bai. Oiza. Gure kasuan, gure aurrekoak bai izan dira baserritarrak, ez? Ja, aurrekoak. Baina baseritarrei eurren bat ez zitaien, Eta gaur egun be bai. Guazura aitona monei. Gaur egun be bai, gaur egun kasero, gaur egun paserria duena da ariputo amo. Ez? Ligatzeko bai, Igual ez beti, baina gaur egun ja oinatiko baserri gehiena dira baserri txaletak. Ez? Abertxaletak. Abertxaletak, claro. Abertxaleta da furgesia, guau. Eta hori, zabitz, oin komodo zaude, eroso zaude honen ingurun hitz egiten, zati hain zuzen ere zu baserri baten bizizera. Ja, baina... Ez? Zinaiz baserritik bizi. Alegia, ni naiz. Baserria ez duen pertsona bakarra zaila hontan, ez? Horein jabeten nahi naiz. Kaben, dio. Zaten honi ba. Erraro sentitzen nintzela, hemen. Nesudakotzu pueblo bat. Bueno, bai. Bai, 1000 kilometro dara. Pueblo ez daukagunok, ez dugu sekula jakingo zer dan pueblo bat edukitzea. Eta gutxun existentzial hori betetzeko baserri bat, opaitu diozu zuen buruari. Neri hau ondutxa da, neutzunia, Zein da zure pueblo? Andaluziako Alpujarren alboan dauen bat. Bai. Bai. Erra. Nik izan behar dakot honen arira, eta ez dut esan ze, uste dut sekula ez dala argitaratuko. Behin oinatiko 4 metra irrali txapelketan parte hartu genuen, eta uste dut egin nuela bizitzen induten gauza rasistena. Emasi urten dituen, nire aitak bezala, gerrara joan zenean. Bale. Informazio transgenerazioa dago hor. Bai, koka gaitezen, Enukan bat ere kontzientziarik eserren inguruan.
Eta, igual izan zen, PNV bozkatu nuen... Hostia, Piskalena, baina hortxe. Gara hori. Ja, lantzen izan, ja hor... Osula, zai, PNV bozkatzea, edo EH bozkatzea, eta arrazista izatea, koherentea. Osa, koherentea, nahi Nikola ez da koherente, baina, bueno, arrunta da, segidu. Eta, egin nuen blackface, oza, mozorrotu nintzen, afrikarrez. Afrikarrez? Bai, oza, gure imaginario kolektiboan afrikarrez esan nahi duen horretaz. Zetnia? Afrikako zetnia? Ez dago etniarik. Ez dago etniarik Afrikan? Bai, baina gure imaginario kolektibo horretan ez, arrazista imaginario horretan ez. Afrikarrez. Vale. Mitiko la bambuzko gona bat jarri, dena beltzez blackface egin, eta kortoan esaten nuen gauza bakarra, esan lehen plano bat bezala, banana. Esaten nuen, gaina horrela, banana. Eta, jainkoari eskerrak, baten bateri eskerrak. Afrikanen jainkoa? Kosmosari eskerrak, berandu entregatu nuen kortoa, laburmetraia. Eta ez da osaren. Eta ez zuten igo YouTubera berandu entregatzeagatik. Buah. Txe pena. Ze galdu Euskal Herriak, Bai, ala ere, loak entzen dit batzutan, pentsatzeak hori ongo dela laburmetra irraliko antolatzaileen baten ordenagailuan, eta guren baten okurritzen bazaio YouTubera igotzea, ostras. Buah. Bai. Buah. Imagina zu hemen diskurso dekolonialista antirrazistarekin, berandu egin, eta gero, pum, norbaitek egiten duela behiratu izaren iran zikina. Baina, gainera guretzat, oso, eskalkurezu da, guretzat zan korto laburmetrai transgresore bat, nire bikotea zan beste emakume afrikar bat, berdin jantzita, eta baita ere zaten banana horrela. Baina, Domingandia jarrita. Baina, ginen lesbianak. Hostia. Orduan, claro, gure buruan zen oso transgresorea, oso aurrerakoia, eta oso... Claro. Osea, politikoki zuzenaren zerrenda, orduan pizkat txikia guazan, eta zenuten, venga, transfeminismo, txek, dekolonitatea, errazakide. Gure buruan oso aurrerakoia zen gure laburmetraia, baina oso gaizkiza hartu da. Claro, eskaian checklista handitzen nahi zego. Osea, koherentziaren errenka kopurua, ja berzin nintzen den goiti bera dena betetzera, ez? Are gehiago indiauteritan. Ze horria jodida bada. Bueno, erresa da, ez disfrazatu. Zomorro. Nik hori inot, nire eskubidea, zatik inot hori in. Zomorrotu etxean, ez? Etxean zomorrotu. Zomorro bilako. Eta hori gonzara, atertuta. Ez, irten naiz, baina disfrazatu gabe. Bai, Bai. Hostia, hori ere, dependeze herritan, ekintza horrelakoia da, Bai, jenteak ez du ulertzen. Bueno, ulertu edo galdetu egiten dizu, eta zu zeratik ez daude. Eta gaine ez dizu pegatzen, ez disfrazatzea, ez dizu pegatzen dizu disfrazatzea. Hori egia da, pegatzen zu, Baina, gero aldi gero, igual bestela, eguneokotasun disfrazatzen zailako, igual gaurretza disfrazatu. Hori izan zuen emezua? Ez, hori izan dit jenteak. Bai, Ze gente industria. Jatorra. Jesus. Ez imaz, ez que pereza ematen dit aurkitu eta ez dakit enuen... Hori den hori, Bai, ez? Inauteriak eta pereza nagia eskutik elduta da. Bai? Hombre. Gero zeta gehiago. Ode batzuk gozatzen dutena, mitiko jendarrar hori, egoten dira bila bete josten eta hori. Hori beda oso, boomerra, en plan, gure garaian, egoten ginen hor lokalean bi hilabete karroza prestatzen, ez dakize josten, josten beraien amak, noski, disfraza, ez dakize, badakizer, eta gaur egun dena eBayetik, edo Amazonetik, edo... Erosten da. Dena erosi daiteke, ja. Total, hasi gara Bad Bunnyrekin, eta ez dugu ez ere zen Bad Bunnyz. Bai, egia da, Bad Bunny. Bai. A ber, guazen izenetik hasiko gara. Bad Bunny hori zer da? Untxia da? Bunny? Oso, antiespeditza orduan izena, ez? Bugs Bunny? Untxi txarra. Vale. Untxi geiztua. Conejito malo. Geiztua, ja. Bueno, igual dako mezu sakonki... Bai, gontzaiak. Bai, vale. Eta ze, Bad Bunny ze? Gustatu zaite lankide batek esan dit, hori da Puerto Ricoko gure John Maia. Epa! Beti agertu behar da. Ze mezu nagusia zan, maitasuna da gorrotua, baina indartxoagoa. Claro. Hori potentzia emozionala,
Ja, Ez Amerikako estatu batuak ere badira. Eta Puerto Rico. Bai, Puerto Rico teknikoki estatu batuak dago, Estatu... aparte doia, baina... Asociatua, edo alako roion bat. Bai, orduan... Bai, kolonialismo. Bai, hori. Eta ez aio gustatzen batzu behi, ez? Eta Trumpi ez aio gustatu horregatik ere, karo. Ez hortidoa roia. Gure kuadrian, batez ere sortu zen eztabaida izan zen, Zarako arropa jantzita zegoela, arropetaz. Osea, jantzi zuen Zarako arropa. Bueno. Eta hori, pues... Zara? Zara. Zara izango da kaka bat aientzat, ez? Bai, hori, claro, ez que bera nik uste zera zala errixearen arropa jazten, osea, plan Zarako arropa. Untxiak? Untxi gaiztuak? Bai, untxi gaiztuak jarri zuen Zarako arropa Super Bowlerako. Zuta bio jentziko gineken bezala, jentzita zegoela? Bueno, Zarako arropa zan, hori bai. Eta, claro, zala batzuk esaten zuten, gesto bat bezala, hori errixearen arropa jazteko, jendea jazten duena jazteko, bezala zazindo zuegu egin diskurtso antikolonialista baten saiakera, eta gero jantzi Zarako arropeta, oza, arropekin, ez? Eta hau sortu zuen nire kuadriaren eztabaida hau, neuneko 80 jazten den Zarako arropekin. Bai, mitikoa. Bai. Ja. Edo eztabaida hori bera egitea Twitterren, adibidez, ez? Beste buelta bat eman da, ez? Hori. Ja. Bueno, hori da checklistak, ez? Ja. Zenbat eskatzen diegun bakoitzari. Baina, bueno, pues nola, zerretu denen etxaia, azerrarazi duen denen etxaia, ez? Pues Trump eta hori izai bat ere gustatu, pues... Esan egin dute? Orduan progre alde guztia, pues, posik agertu da, ez? Ja. Ez aia gustatu. Ez aia gustatu. Esan egin dute? Berak egiten duela garbi. Inork esan du. Inork ez duela ulertzen tipo horrek esaten duena. Nueva York. Sí. Azentuak ez dira egiten, ja. Ja, hola esaten du. Ja, hori objetiboa, ez? Es que... Gauza bat, a ver. Ezin da zer esan, kontu ez da asik esatia, kontu asik esan, eta gero zuk barre egin duzula. Hori da, kontua, oza... Barre egin dut gaur ari garelako urra honditan sartzen, nire iritziz. Ez que hortan datza. Ja. Baina guk erregetona dantzatzen dugunean? Zer? Gezki egiten dula? Bueno, gaizki, ez dakit, baina apropiazio kulturala sari bagara, azentotik hasita, dantzetara eraman alda. Eta dantzeta zugaldo zuen dantza, ez? Baina ezin dozuna da egin, igual, disko bat atera, ez da izan bat milioi irabazi, eta ez egitea ipamenik kultura horri edo, eso. Bale, honratzea, nola bait. Bintzet, diru asko irabazi, baina bintzet esan. Kultura hontatik etara dut, ez? Eta konstelazio familiarrak, horrek etnia zulutik datozen ezagutza batzu dira tarteko, adibidez. Eta hoize, nik erabili izan ditut. Lapurreta da. Ipatu duzu, hemen. Bai. Bert Hellinger joan zen apaiz bezala, han zuluak bizidien tokira dela Ego Afrika ingurua. Ostia. Eta, bueno, beste igual... Kolono hippie bat. Kolono hippie bat joan zera. Ez da, igual, bai, ez da, eskerreko kristau hippie. Bai, hori, kolono hippie, bai. Eta gero, etorri zen, tartean, movida horiekin, eta hoi geizki? Movida izango zen, beha apropiatzea konstelazio eta ez esatea, hau da nire movida, nik asmatu duen zerbait, edo ez? Osa, gezurra esatea. Rosaliari bota, hori, ez da bai da hori izan zanez? Zer? Famatu egin zenean. Gitanoen kultura edo... Eta ez inoiz berak esan zuenik bere azala. Baina nola bera bilakatu zen horren referentea, justo etnia horretako kidea, edo herri horretako kidea ez zenean. Osea, que ez nahi dut ez da beda inkluso paso bat atzera eraman alda. O aurrerago, ez da ki. Beste kritika bat ere bai, azkenengo diskoen arira, izan da bera katalana da. Bai. Gehiago kantatzen dagoela portugues ez diskontan, katalanez baino. Bueno, ja. Eta, klaro, egin zuen show hau Gran Bian, Madrilen eta ere, super espainola,
ez dala oso independentista. Ja, gero politikakin ja ezberdina adibidez, nik esaten bot, ostia, ni naiz kurdofiliko adibidez, ez? Eta kurduak eta kurduen irautza eta konfederalismo demokratikoa eta hola gauzak. Eta hori nik hartu egiten dut, eta neure egiten dut, hori ez da konsideratzen apropesio bezala, ez? Hor badago, hor... Zein da horko ezberdintasuna internazionalismoarekin? Non dago hor zera? Euren zer, gobernantzan edo... Ez. Zurekiko... hori da. Jarrera politikoan. Osea, zure jarrera politikoan horrekiko. Ja. Non dago apropiazioa, non dago garai batean ezaguna egin zen mitiko Europako zapatista saleak. Zapatismoa sortu zenean, eta zenbat zapatista saleak gertu ziren bat batean, eta dana zapatismoari begira, eta gero txean ez ere eginez. Hori zen mitiko eztabaida bat. Eta orduan, ez esan duzu? Bueno, zuk esatezu, aberia ze gertatzen dan, ez? Hainbeste gustatzen zaizunean oso urrunekoa izan daiteke movida politiko bat, edo herri bat, edo kultura bat, ez dakit nongoa, ez? Bai. Osa, hori aldozu ekarri zure jasteko erara, edo aldozu ekarri... Zure printzipio politikotara. Hori adibidez. Zuk egiten mozu zure utxune existentzialetik, hor bai ari zara zure behar bat asetzeko... beharretik, ez? Pues azkenean bukatzen da nondik eta zertarako egiten duzun, ez? Izan mozorroa, izan kopia politikoa nahi baldin bada. Hori da. Edo, ez? Earra. Bueno, nire... Onaino nahi zen honea iritsi orduan. Udana izan da, onaino iristeko. Nik ez dakit ados nagoen guztiz esan dudanarekin, nire non sasatu. Baina... Sasatu duzu, bastante sasatu duzu, a la verdad. Eta, eske, nondik eta zertarako ere, tortze zait, eta arroparen arira berriz ere, adiz GKS-eko bat jazten danean Adidas markarekin, hori zer? Bueno. Ez que modan dago, ez? Asume bai! Baina, zuetza GKS-ekoa, a ber, ez berdina da. Bueno, horrela jantzita gian sartzen nahi. Zer? Zube, ez? Zer? Txartel gorria. Hombre, dago jertxo gorria, justo gaur. Ja. Zer, gure kontrasanak nola bizi ditugun? Onda galdera? Ja, zein da zuen kontraesara handiena? Kontraesan handiena, Ez da got jerarkizeuta. Hostia, karo, hori ere bada. Zuk jerarkizeuta gotzu? Ez baina, azken aldian daukadan kontraesara handiena da animaliak jatea. Bai? Horregatik aldetu oztasunei, a ber, zu inoiz planteuzera vegetariano izatea, hori ezagoztazunen. Horregatik ezagoztazu. Bai. Ba, hori. Bai. Bueno, zuk itxaron pizkat, ez egin oso bolobil, utzi barruan duzuna ateatzen, jabete batzu barru, eta hor, nizi hor naiz, kontrasanak ugalduko zaizkizula. Ja, zuztez portaventuran amaituko aztesantuetan. Ondo bidratu duzu. Coca-Cola eraten. Eta hoi askoa jaten. Mickey Mouse bat buruan, eta hori. Hoi asko grasiento bat hor jota ona patatare egin. Hombre, garbi dagoena da, zure barrutik urtengoan pertsona hori, hasieran bintzet, ez dela vegano izango. Hori garbi dago, ez? Da veganoa ez. Zatik proteina emongo zatzu, ez? Proteina animala emongo zatzu. Ja. Hombre, behan... Bai. Baina nik sortzen badot esnekia ez dago, kontraesanik, ez? Ez dago, espezie berekoen artean ez dago, ez? Osa, ez da nik norbetik entzen. Ez? Eta zu jaten bozu espezie bereko bat? Zegoal kontraesana dago beretako, niretako ez, nik ez diot animaliei lapurtuko esnea berari emateko. Igual indirectamente bai, txarka. Ez ni nahi nuen zen zu animalia zaelako eta zure esnea erango duelako. Ja, niri horrek ez dit kontraesanik sortzen, nik produzitzen badot, ez? Ekoizten badot. Eta nahi diozulako man. Proba duzu sekula esnea? Bai, eta ze da. Eskaxa, ze ba. Oso. Gozoa eta... Joia, bota kolakaua oso, Ja, bueno, hori bai, hoxe, eta McDonald'sen... Baina ez. Bere horretan, eskerrak ez gaen oroitzen. Bai, nibe... Zube prodoso? Bai, bi pertsonana. Iturritik ez, Iturritik ez? Zen dut, tititik! Zuzenian? Tititik ez. Bale. Tititik ez. Nibe ez, ni tititik ez. Bale. Ez du baiet, Emakume batena. Ez nik eskatu nion emakumeatek, tititik. Eta zen zien ez.
Eta gero beste bik eman zidaten bate txupito bat, eta beste plastikozko horria bastante eman zian. Plastikozko basoan ere bai? Ez plastikozko botella, uran botella. Bete-betia? Ez, erena olako zerbait. Ja. Borrin gatzatu bat egiteko edo. Bueno, ez dakik, jo nintzen afai batera, eskaini nuen, eta jenteak etzun nahi. Ja. Eta nik era nuen, baina enuen bukatu usteot. Ja. Ez daka. Ba, ez dakit, gero psikologia sartzen da bai, eta hor, ostera, pertsona batena, hor, ez da inerrexa... Normala, kapitalismoak horren produktu hobetua sortu izana, sintetiko, ez? Ba, jode, bai. Hosti, eska kapitalismoa... Ze imaginatzen dut, hori izango dela, esne? Hori probatu dugu, ez? Biberoietik eten dena la formulatik, esne ezagutzen dugunaratik irtuago gongo dela, zaporea, ez? Oin ez dakit, oin zerroitzen baina bai, ez? Formula... A ber, berriro, mesedez, ez que negoen beste analogia. Biberoi... Zerbet diozu zuz ditia ematen, zure esnea ematen, eta ematen diozun ordezko esne hori. Ja. Hori, formulakoa edola, ez? Hautsekin edo dena delakoekin egiten dena, hori, zapore hori, kapitalismoak segurezki ekarri du. Seguro, bai. Gure esne bezala ulertzen dugunera, gehiago, porque honek, the real esnek, Ja. zaporea daka, oso... Sortuko patata egozi bat edo McDonald'seko patata perjituak, ez? Bai. Ja. Ahí está, bueno. Ta, probadu zuen sekula da xamena. Hostia, oso galdera ona. Galdera. Erudia sartu xat. Ja, ez, egixe zen, ez? Eta hortan nahi ziren pentsatzen, ikusa ditut hor behar begira. Ja, eta zu ikusten izatzu? Gustua? Osa, ez da guztiz ez agradablea, baina jateko ez. Ez da. Ez, baina, bueno, janda da. Tragauta, sin más. Dagoena dau. Eta una gato segiak kontatzen. Jode, baina, gero zu esatu zu. Bai, eske urraundi jen gauz, eta gero... Ja. Eta gero... Errealitate bada. Ja. Zuk ez. Jakinda... Claro. Aixi! Zatik, erosin leguten aldalako egon. Ez aixi, jakinda ez ez. Baina, jakinda be igual bai ez. Jakinda bala txupito bat o... Ez. Kao, baina... Baina gero, euskalo, ez? Kao, baina erosin leguten aldalako egon, ez? Horregati, ba? Bai. Ez da erosin lekutan. Hombre, gau batean, ze? Bai, zuzauz imagino, ni zukaldari izan nintzen, arranon. Edo bat baino gehiago inguruan baldin mazau dezer? Hori. Orduan ja, momentoen batean agian... Ez da gauza diferentzia ninguno gaizu erbaiten. Aixi ebile behar egiten orgia baten inguruan, adibidez, ez? Bueno, orgia, jode, hola esan da, Mateu. Ni nabile, en plan, adibidez, ni zukaldari izan nintzen nian, eta ikenoen pintxuak eta frituak eta lehitzen noen. Oiga, yo seguro. Claro, eta... Nik hor guroten aio nek janai horrekin, zabizan. Aixi izan duen jakinda, ez? Hori putaku. Osa, zu janez, baina egia janarazi, bai. Bai, hori da, baina igual beste norbaiten eri janarazi dozt, oza... Ka horreatik egoen tortilla patata. Ja, engozdua, ez? Hain birina. Egun hortan. Buah, eta gero imagina, hori janta gero ordun gehatu. Hori zen da, pasar. Hostia, vale. Ja, ba, zure erantzunarekin geratzen gara, xio. Eta zurearekin, bai. Ja. Bueno, ordu bete. Bai? Ja, zuek ez dakit. Jonberko duzue. Ez ni oin noia Donostiara, medium batena. Ani bai jonberko. Ja, bai? Bai, da pertsona osua. Erdizka, Da pertsona osua, baina aldi berian medium. Ja. Ez, a ber, mamuak o... Eta beste zer diri batekin konektatuko zaitu? Ez ez dakot idei, ez dakit. Ja, baina helbururen batekin joan goza, ez? Ez. O basoaz eta, kaizo medium. Hola. Aizo oso. Bai. Zemo zaude. Bai, en plan, a ber, ze. Eta ni hola no, ze. Zuze superpotea, kaso. Bai, en plan, nahi esan. Nik ez dagote zer... Hola, Bai, ni hola noa. Tetzaitu liatuko gehiago, zaudena baino. Nahi bakiu zenbat gauzak liatzen diaten, ja. Osa, bakiu zelako liautan hauen, ja, aspalditik. Aspalditik. Hasi nintzenetik marzi iakurten, nila liautan hauen. Nizema vuelta, Eta zure terapia guzti hauetan, zein da top bat? Osa, en plan, hau egin behar duzu bai edo, bai. Zuk. Osa, ze gomendatzen diguzu egitea. Begiz gaindiko ikusmena, konstelazioak, mediumak, zer da hor top bat. Ez que dudia esatea gomez esala zein da zuen animali favoritoa. Claro. Jale, baldi zutezan igual gepardoa, baina zerbait izatearen. Baina, osa... Nesta inoiz ez duzun ikusi egian, ez?
Gepardua. Baina pelikuletan bai. Ja, hori da. Orduan, ni terapia pilo bat ezagutzen ditut, orduan. Ja. Eta gainera gustatzen zaizkizu zure iritziz direlako erotikoak, ez? Gepardoak? Bai. Nola gitzu? Jo, lehen esan didazulako. Ah, mierda. Eta nola, kemini gustatzen zaizkion emakumeak turbanteekin, ja, gepardo bat turbante batekin. Hori dela horri iritzia, ez? Medima turbanterekin. Ja, komentari hori arrazitza izan da, turbanteena. Se ba? Hombre, turbanteak dialako beste kultura batzutakoak. Hori da. Claro. Osea... Orduan miren amurizatuak apropiatu egin zian, ez? Claro. Bai, peña hori, bai, arrazistia. Claro. Julo ikotxea eta badena, ez? Joder, bai. Argi dago. Bai, horregatik gero kritikatze dituzte batzuk feminismo txuria eta hola. Ja, normala. Beltzak ez dut inoiz ezer Laportu. Esan zuen Malcolm X, ez? Bai? Bueno, igual Laportu bai, baina eskubide osoz. Hostia. Bueno, igual mobila zuri lapurtzea ez, baina Laportu txurien kulturako zerbait, ez? Ja. Orduan ze guaia den beltz esatez. Bueno, uste dut esetz, eh? Orduan zo zer dago. Orduan falta zai zerbait, ekuaztigan. Bueno, azteak, orduan medium. Horrengoan kontatuko duzu? Bai, bueno, izan leke, a ber, bai. Agian bera kontatuko duzu, guk ze kontatuko dugun bi aste barru. Seguramente. Superpoterea hori, ez? Bai. Bai, galde jozu, izenburua. Bai, izenburua. Hemendik programen izenburua. Eta gero zuhiri, esan edango duzuet, izenburu hori, eta ber, pedetzen den edo ez. Bai, mesedez. Vale. Txikera, horreteako du zerbait praktikoa. Vale. Bueno, ni agurtzen naiz, prinsipioz. Hostia! Bitu. Denboraldi baterako. Mira, de repente, Pandoraren kutsa ireki duzu, eta hemen... Ba espada agurtu egiten naiz. Irekiko zailo... Denboraldi baterako. Pandora ez, baina... Bai. Bastante kutsa. Bale, jo, agur, ez dakit noiz arte. Agur, laizter arte. Hostia, entzulegoak falta motako zeitu, ez? Hile egiten ba naiz, placer bat izan da. Behitu zen. Hor lasaia gogeratzen gara deno. Eskerrik asko. Espero dut ez, bate daki, jo kise. Aporduen esan zure azken hitzak. Osa, horiek grabatuko ditugunak zure jarrean. Egoreriko kerrenean jarri balba gara. Venga, horrekin bukatuko. Claro. Eurain, inaute dira datuzela eta kauko horikuraren esaldi bat. Gaua motza da, peluka luzea. Qué lindo está ese nene de Titi, mira qué grande tú estás. Tú tienes muchas novias, ¿verdad? ¿Cuántas novias tú tienes? Titi, yo tengo como 3 novias en la escuela. ¿Cómo es? Mira a ver, que te doy un chancletazo. Ey, Titi me preguntó si tengo muchas novias. Muchas novias, hoy tengo a una, mañana a otra, ey. Pero no hay boda, Titi me preguntó si tengo muchas novias. Muchas novias, hoy tengo a una, mañana a otra. Me las voy a llevar a todas pa' un VIP, ey. Saluden a Titi, vamos a tirarnos un selfie. 6 chis, ey. Que sonrían las que ya les metí en un VIP, ey. Saluden a Titi, vamos a tirarnos un selfie. 6 chis, que sonrían las que ya se olvidaron de mí. Me gustan mucho las Gabriela, las Patricia, las Nicole, la Sofía. Mi primera novia en Kinder María. Y mi primer amor se llamaba Talía. Tengo una colombiana que me escribe todos los días. Y una mexicana que ni yo sabía. Otra en San Antonio que me quiere todavía. Y las de PR que toditas son mías. Una dominicana que juega bombón. Uva bombón. La de Barcelona que vino en avión. Y dice que mi bicho está cabrón.